Bueno, ezin duzu egaldu aurtengo denboraldia, ze izugarrizko istorioak izango ditugu, maitasun istorioak, komedia, musika asko, dantza, beraz. Tximeletak ziur egongo direla, eta asko. Gainera, pertsonai berriak ere asko daude, eta joko asko emango digute aurtengo denboraldian. Bai, hemen aurpegi berri nahikoa azaltzen dira, eta horrek, ba, trama berriak, tximeletak, komedia, beti, ba, guazenen ikuspuntu horretatik, ez? Eta kolore pila bat, ez? Bai, kolorea...